Ondoren, widget bat nola sartzen den erakutsiko dizugu. Kasu honetan, bigarren mahai gainean jarriko dugu. Mahai gain horretara joateko, eskuinetik ezkerrera joan behar duzu honela. Gero, sakatu pantailan atzamarrari segundo pare batez eutxita eta menu bat aterako da. Hautatu widgets aukera eta aukeratu adibidez, aurretik instalatu dugun Facebook. Besterik adirazi ezean, widgeta pantailaren erdian kokatuko da. Mugitzeko, sakatu widgetaren gainean eta eutxi sakatuta segundo batzuez. Gero, nahi duzun tokian ipini ahal izango duzu. Kentzeko, pantailaren behe aldean dagoen zakarrontzira eraman arrastaka.